Herri, hizkuntza euskara. Zabala dela esan nahi diot, Arabaraino hurbildu denari, erantzunkizuna amurriot, gau badak emateko festari. Geldituko gaituen ikanezta, irakaskuntzan jarraitzen bada, euskeraz behar degulako urezta, eusko esku aldunak gara. Ez teguin aurrutzi behar atzera, bakarrik ez gara batera, hurbildu zaite euskalaren isura, euskal herritik mundura. Araba aske eta euskaldun, Euskara berpiztu ditzagun, ikastolaren oihuan du, Euskara berpiztu ditzagun. Pasamortu kolorea zira, sustraiak errotuta, Arabari begira. Nondik gatoztan ora, goazen ala jaina, ez dezaguna astu, zein den gure bidaia. Batu ditzagun dano, gogoa eta kuraia, min gainean daukagu, behar den sendagaia. Hemen daukagu berriz, berpizteko garaia, mezu zuzena dakar, aurtengo elaia. Taupadak berpiztu ditzagun, euskarak behar gaitu gau eta egun. Taupadak berpiztu ditzagun, gu gara jabe eta arrun. Taupadak berpiztu ditzagun, euskaraz kanta eta dantza dezagun. Taupadak berpiztu ditzagun, taupadak berpiztu ditzagun. Bazen behin, herri txiki baten algara, izenez Euskal Herri, hizkuntza euskara. Zabala dela esan nahi diot, Arabaraino hurbildu denari, erantzunkizuna amurriot, gau badak emateko festari. Geldituko gaituen ikanezta, irakaskuntzan jarraitzen bada, euskeraz behar degulako urezta, eusko esku aldunak gara. Ez teguin aurrutzi behar atzera, bakarrik ez gara batera, hurbildu zaite euskalaren isura, euskal herritik mundura. Araba aske eta euskaldun, Euskara berpiztu ditzagun, ikastolaren oihuan du, Euskara berpiztu ditzagun. Hemen gaituzu maitale eta lagun, Euskara berpiztu ditzagun, Euskara berpiztu ditzagun. Euskara berpiztu ditzagun, ongi etorri euskararen mundura, Euskara berpiztu ditzagun. Euskara berpiztu ditzagun.
Basamortu kolorea zira Sustraiak errotuta Arabari begira Nondik gatozta nora goazen ala jaina Ez dezaguna astu zein den gure bidaia Batu ditzagun dano gogoa eta kuraia Min gainean daukagu behar den sendagaia Hemen daukagu berriz berpizteko garaia Mezu zuzen alakar aurtengo elaia Taupadak berpiztu ditzagun Euskarak behar gaitu gau eta egun Taupadak berpiztu ditzagun Gu gara jabe eta run Taupadak berpiztu ditzagun Euskaraz kanta eta dantza dezagun Taupadak berpiztu ditzagun Taupadak berpiztu ditzagun Bazen behin, herri txiki baten algara Izenez Euskal Herri, hizkuntza euskara Kaixo guztioi eta ongi etorriak Aiaraldea komunikabidearen zuzeneko emisio berezi honetara. Gaur Amurriora etorri gara, Amurrioko erdigunean gaude, guk eskultura daukagu hemen gure atzealdean, hain zuzen ere gaur Amurrio, ikastolen eta euskararen hirigunea, bilakatu delako. Hori da, milaka lagun etorri dira gaur Amurriora, Araba Euskaraz jaia ospatzeko, eta guk ere, bertatik bertara kontatu nahi izan dugu hemen gertatzen ari dena, eta horretarako montatu dugu hemen zuzeneko emisio hau, gurekin izango dira gaur, jaiko protagonista ugari, Arezketa ikastolako protagonista ugari, beraiekin hitz egiteko, eta barrutik ezagutzeko Araba Euskaraz jaiaren, barrunbeak nolakoa diren. Bai, aipatu dituzu ez, gaurko eguneko protagonistak, horietako batzuk, Arezketa ikastolako ikasleak dira, eta aste honetan haiekin egon gara, ez, Aimar? Bai, aste honetan bertan izan gara Arezketa ikastolan, Arezketa ikastola bultzatzeko eta Arezketa ikastola auspotzeko ekimena delako azken finean Araba Euskaraz jaia, eta bertako ikasleekin nahi genuen konpartitu une hau ere, jakin nola ari diren itzoiten Araba Euskaraz jaia eta nola ospatu nahi duten Araba Euskaraz jaia, eta ikusiko dugu zer kontatzen diguten eta zer topatu genuen Araba Euskaraz, Arezketa ikastolako jolastokian. Basamortu kolorea zira Mikrofonarekin etorri gara, ea Arezketa ikastolako ikasleak zer esaten diguten Araba Euskarazen inguruan. Guazen. Galdera bat egin aldizuegu? Bai. Nola espero duzue pasatzera Araba Euskarazen? Oso ondo. Eta ze ekintzarako gogo daukazue gehiago? Dantza ikusteko. Bai, dantza. Zer iruditzen zaizue aurtengo abestia? Oso polita. Dantzatzeko ondo? Bai. Abestia badakizue? Bai. Kantatu pixka bat? Taupada berpiztu ditzagun, gara jare dagun. Taupada berpiztu ditzagun. Gu gara jabe eta run Euskaraz kanta eta dantza dezagun Zertarako egiten da Araba Euskaraz? Uste dugu Euskara irekitzea eta jende gehiago Euskaraz ikasteko eta jende gehiago Euskara jakiteko. Zuentzat zer da euskara? Guretzat oso importantea da, ze gure hizkuntza da. Oso importantea da eta jende gehiago hitz egin behar du, ze da azkenean Euskal Herriko hizkuntza. Kaixo, Peio. Galdera bat egin aldizugu? Bai. Zegin duzu Arezketa ikastolan Araba Euskaraz dela eta? Egon gara hauek banatzen eta etxetan jartzen, guk jarri ditugu gure etxean batzuk eta egon gara holan itenaldi bat egin genuen eta horrelan egon ginen. Niri gustatuko litzaiake euskara bultzatzea berriz jendeak hitz egitera berriro
eta ondo egongo litzateke euskarare hitz egiten duenen jendea handitzea gehiago populazioa. Igandean ze ekintza gomendatzen diguzu? Ez dakit, uste dut guztiak egongo direla ondo, ez dakit. Kaixo, zer da arezketa ikastolan gehien gustatzen zaizuena? Niri matematikak gustatzen zaidalako eta ere bai batzutan jolasak egiten dugulako matematikekin. Niri gustatzen zait matematika, como zatiketak eta ere bai eskulana gustatzen zait. Erronka eta mate. Jolastokia ere. Jolastokia eta matematika asko gustatzen zaizki, reiketak eta kenketak egitea. Bueno, ikusi duzuenez, arau euskaraz ospatzeko gogotsu ziren arezketa ikastolako ikasleak, ziur egun zoragarria pasako dutela, ikusi duzu zeintzu ziren, bueno, euren ekintzarik kutsunenak, eta ere azaldu dizkigute ez, zeintzu diren araba euskaraz jaia bultzatzeko arrazoi nagusiak ere. Eta gurekin, bueno, orain gonbidatu berezi bat, arezketa ikastolako zuzendaria. Bai, kaixo, egunon. Egunon itzazo, zemo zabe. Zemo esnatu zara gaur, urduri? Bueno, urduri baino dena prezegoenez, gaurko egunari erronkari heltzeko gogoz eta ilusioz. Zer sentitzen da ez, dimentsio honetako ekimen bat, araba euskaraz jai bat etxean jasotzeaz? Itzela da, gogore bada, zer esango dizuet, herria beteta dugu, euskaltzaleoz beteta dugu, giro aparta dugu, beroa igual gehiagitxokoa, baina hori ezin dugu guk dena kontrolatu, baina bestelakoan ikusten duzu, oso gustora gaude eta oso posi sentitzen gara. Badakigu horrelako ez, egun handi baten atzean hilabetetako lana badagoela, zein izan da behar bada antolakuntzako erronkarik handiena edo? Urte osoko lan bat dago hemen. Iaz Bastida ikastolatik jaso genuen lekukoa, lehenengo eta behin gainera erabaki behar izan zen, eta hori ikastolan batzar batean gurasoek erabakita Amurriora ekartzea edizio hori erabaki zuten, eta horrekin ekin genion. Lehenengo eta behin batzar orokor, egonkor bat sortu behar da, eta hortik aurrera saretzen joan behar da, gurpila, engranajea mugitzen joan behar da, jendea aurkitu bat egin, eta zorionez oso ondo joan da. Elkartasun eta laguntasun handia jaso izan dugu, bai guraso, ikasle, komunitate osaren partez, baita ere herriko zein eskualdeko eragile eta kide guztien partez, ordan oso pizi gaude. Baina lan handia egin behar da, eta horronka handiena, hori ez, eguneroko horretan, mantentzea, ez? Lan guzti hori, azkenik gaurko eguna borobila izan dadin. Erronka aipatu zu, erronka ez da erronka makala, ez? Gaurko eguna aurrera atera izana, eta erronkekin jarraitzeko itxaso prestatu dugu jolas txiki bat. Bai. Ziur gaude, aurtengo edizioaren nondik norakoak ezagutuko dituzula, ez? Goitik bera. Jakin nahi dugu aurreko eskualdean, ez hemen aieraldean izan ditugun beste araba euskarazeko edizio batzuetatik, zenbat dakizun, ez? Behar bada hau izango da, esaten genuen ikasleen unerik gogokoena, zuzendariari azterketa sorpresa egitea, baina lasai erraza izango. Hala, espero. Test moduko galdetegiak prestatu dugu, itxaso, 5 galderekin, botako izu lehenengoa, aurtengoarekin, zenbat aldiz ospatu da araba euskaraz jaia Aiaraldean. 3 aukera emango dizkizut. Aiaralde osoan. 3 aukera dituzu. 8, 9 edo 11. Nik esango nuke, baina kalkulak ez dakit faiatuko didaten, 11 esango nuke. Dena den bai aipatu nahiko nukela, aurten dala, 40. urte hurrena lehenengo arau euskaraz hemen ospatu izan zena, eta guretzako ere urte oso borobila izan dala. Orduan, zuk izan duzu, 40 urte hemen Amurrion egin zela. Baina behar bada Laudion lehenago ere egon zen beste bat, lehenbiziko edizio hori, ea noiz, ze urtetan izan zen. 1981ean, 83ean edo 86ean? 81ean,
Ez? Laurogeita hiruan, ara, harrapatzen. Laurogeita hiruan, Uholden urtean izan zen, egia da, arrazoia, bai, orain etorri zaigu gora. Hori da, Uholde, bueno, ikaragarri horiek izan genituen urte hortan izan zen, eta bai, ni egia esan, eski txiki-txikia nintzen, urte bete baina nuen, orduan laudion, gehiago gogoratzeko. fisiko nuen beste baten, seguro, baina... Zen, zuka izan duzu, Bai. Uholden urtea izan zen, eta bildutako dirua Laudio ikastolarentzat bakarrik ez eta herriko eragileen artean ere... Bai, hori da, bai, elkartasun osoz jokatu zen, zentzu horretan, bai, hala da. Edizio hau igual gehiago kontrolatuko duzu, 2005an Amurrion ospatu zen Arau Euskaraz jaia, Ekiozu bideari lemapean, eta edizio hartan Jose Luis Zumeta euskal artista omendu zen, bere ibilbide artistiko paroa omendu zen edizio hartan, baina nork egin zuen edizio hartako abestia. 3 aukera dituzu, Kenzazpi, Esne Beltza edo Zea Maiz. Kenzazpik esango nuke, Kenzazpik esango nuke, Oso ondo. gogoan daukat. Gainera, edizio hura ere, bueno, denak dira kutxunak, baina edizio hortako Zumetak egindako irudie hori hain zuzen ere, oso, bueno, momentu enten igual, aitzindaria izan zen, baina benetan guretzako ere simbolo bihurtu da. Errotua geratu da ikastolan irudi hori, bai. Arezketan, eta benetan oso maite dugu, benetan, bai. Eta Kenzazpiren kanta imaginatzen dut, bai. Gogoan dakazula, ez? Bai, garai hartan ja igual gaztetxoa harrapatu ninduen, orduan ja horregaitik, bai. Oso ondo, azken aurreko galderari ekingo diogu. 2000 urtean Laudion ospatu zen Arau Euskaraz jaia eta irudia animalia bat zen. 3 aukera dituzu honetan ere, zein zen tximeleta, beldarra ala txantzangorria? Beldarra, eta dudik gabe esango dizuet hau, 2000 urte hori oso urte berezia izan zen, nik orduan Laudio ikastolan batxilergo 2. maila bukatu nuen, nire azken urte izan zen ikastolako familia handi hortan, eta oso presente daukat, eta izango dut, hori ere beste nire 2. etxea izan dalako urte askotan zehar, orduan gogoan daukat, eta oso ondo ospatu nuen selektibidadea eta gero. Claro, noski, bai. Urte polita, bai. Ondo, eta bukatzeko, galdera berezi bat, 2010-etik ona, 5 edizio egon dira Laudio eta Amurrio artean, Arau Euskaraz 5 edizio izan dira. Goazen egitera azterketa test askar batea gogoan dituzun edizio guztietako leloak zeintzuk izan ziren. 2010-etik. Joango gara banan eta pistak ematen joango gara. Zango diazu. 2011an Laudion ospatu zen, edizio berezi izan zen, eta urte hartako abestia bertsio bat izan zen, Holtzal, Meldibil eta Seberrekin batera hainbat artista eta musikari aritu ziren kantu hori bertsionatzen. Gogoratzen duzu zein izan zen edizio hartako leloa? Abestiaren izena ere... Bagare. Oso ondo. Ustetik bat? Lehena, listo. 2013an hemen Amurrion izan zen, eta, abestia hartan ahotsa asko entzun izan genituen, ez? Zurine Hidalgo, Mikel Márquez, Imanol Ubeda, Naroa Gaintza, Unai Mendibil ere bai, Iñaki Binaspre, eta, ikastolako ikasleak ere. 2013ko edizio hartako leloa edo abestia zein zen gogoratzen? Mian Kilikili. Oso ondo, zuzena da, bai. Mian Kilikili hori ere... Horrek ere... Zio arrastua, eta errotuta dugu, eta zoragarria da abesti hura ere. 2020koa igual gazi gozoena, ez? Pandemiak bete... Eta eskerrak ematen diogu ere bai, edizio horrek nik uste dut, momentu oso unkigarriak ekarri zituela, nire oraintze unkitu egiten da, ez? Bai, beste modu batean. Oso gogorra izan zen, eta eten behar izan gendun, momentu hartan nien nengoen zuzendari, baina, bertan lanean ibili zeneni eta orduko zuzendariari ere bai, eskerrak eman nahi nizkiote, ze oso urte, gogorra izan zen, baina hor daukagu eta eskerrak ematen dizkiogu baita, bai. Eta orduko leloa ere badelako aurrera jarraitzeko mezu bat. Hor aditz trinko baten bila gebiltzan eta garabagu izan zen. Bai. Oso ondo. Antzeko egoeran egon ziren Laudio ikastolako kideak, ez, hurrengo urtean 21 ere pizkat oraindik pandemiako murriztapenak eta martxan zeuden, eta baina lelorako haiek aitatu zuten Euskal Herrian euskaraz abestiaren aipu bat, ez, horre referentzia egin zioten, hori gogoan daukazu 2021koa. 2021ko leloa, bai, pandemian orduan ere oraindik ere ez geunden guztiz
bueno, nolabait esateko ez, guztiz normalizazio bidean, musukoarekin joan behar izan gendun, eta bai, gogoan daukat zabalbideak zan, leiho batzu zabaltzen ziren, eta, bueno, hortan ere, ematen zuen etorkizunera begira, nolabaiteko esperantza edo geneukala, bai. Bueno, primeran, egiten ari da Bai, azterketa. eta ja bukatzeko, hau baia, opari bat, kasi aurtengoa fresko izan. Bikaintasuna. Aurtengo leloa fresko izango duzulakoan gaude. Bai. Aurtengo leloa taupada berpiztu, zer esango du. Ba, ikusten ari zarete, herria taupaka dabil, eta bizirik dagoen herriak taupaka jarraitu behar du, eta bizirik dugun hizkuntza honek ere, taupaka jarrai dezan nahi dugu. Bai. Bueno, guk ohorezko matrikula eman behar diogu Itsasori, ez dakit ikasleek iritzi berdina izango dute, baina guk ohorezko matrikula eman behar dizugu Itsaso. Zuberek igual kritikoa Bueno, honekin erronka txiki hau, ez, bai orain galdetu nahi nizun, irekiera ekitaldian, ez, ikusi zaitugu, hemendik ere goizean zehar, ze plan duzu gorko, nola ospatuko duzu gorko egun handia? Bai, goizean zehar ekitaldian izan gara, lehenengo hasierako ekitaldi hortan, modu formalago edo ofizialagoan egiten dena, baina orain ja jaia hasita dago, eta orain tokatzen dena da gozatzea, denok gozatzea. Nire lekua bai egia dela, momentuz oraindik badala, koordinazio zentruan, eta dena ongi joan dadin, eta benetan denok giroa apartaz goza dezagun, bermatzea. Ari horritik tiraka, zuri lana dagokizu oraindik, baina ez dakit mezu zehatzik nahi diozun helarazi, Amurriora bertaratu diren milaka eta milaka lagunei. Jarrai dezagun, giro aparta izaten, benetan honek merezi duelako, modu osasuntzu eta lasaian bizi dezagun jai hau, eta bestetik euskara erabil dezagun, eta benetako arnasgune bihurtu dadin aurtengo Arau Euskaraz edizio hau hemen Amurrion. Bueno, mi esker Itsaso, imaginatzen dugu gaurko agenda bete-beteta izango duzula, eta eskerrik asko tartetxo hau egitea. Zuei benetan, zuek ere kriston lana egin duzue, gure jarraipena egin duzue, ekimen guztietan, eta benetan eskertzekoa dela, benetan, bai. Eskerrik asko, eta orain disfrutatzera, goza. Da berdin. Bai, mia esker. Eskerrik asko. Eta Itsaso agurtuta ikusiko dugu Arezketa ikastolako ikasleekin grabatutako bigarren bideo bat, Arezketa ikastolatik atera, eta, Araba Euskarazeko denda ofizialera bertaratu ginen. Goazen ikustera. Arau Euskaraz denara etorri gara, aurtengo diseinuarekin ea zer egin duten ikustera. Kaixo, ze egiten duzue hemen? Kamiseta saltzen, Arau Euskarazko kamisetak. Azkenean laguntza emateko apur bat. Eta nola joaten ari da? Nahiko ondo, taia gutxi gelditzen dira, eta joaten, gutxi gelditzen da ere Arau Euskarazegerako, eta bukatzen den ia dana. Erakutsi diezakegu zue modeloren bat edo horla? Hau adibidez, desberdina, eta bai gaztentzako eta bai nagusientzako oso ondo gelditzen da. Topa, top edo ez dakit nola esaten den, Eta gero hau adibidez, ja dira normalagoak. Da kamiseta betikoa. Zein da gehien saldu den diseinua? Nik uste dut hau izan dela. Eta gainera desberdina denez, hau, izan da beltza eta urdina, eta kamiseta batzuetan zegoen bihotza, eta dago bihotza, baina beste hori izan da marrazki honegaz. Eroa egiten badu, ze produktu daukazue? Adibidez daude biserak, momentu honetan bakarri dago hau, baina ikarriko dute gehiago, kolore desberdinetan, eta banikoa ere, aiza emateko, ondo etorriko da.
Bale, bueno, itxaso agurtuta eta erezketako ikasleak ere hor ikusi ditugu mertzana frogatzen, modelito, ez, ezberdinak, bueno. Bueno, bai, oraindik ere garaiz zaudete, pasatzeko Araba Euskarazeko dendatik, ikusi duzue, baudelak kamisetak, arropa desberdinak, baina baude ere beroari aurre egiteko produktu desberdinak, ziur gaur abanikoak izango direla, bueno, eguneko produktu izarra, eta esandakoa, oraindik ere garaiz zaudete Araba Euskarazeko dendatik pasa, eta, bueno, jaialdiko merchandising-a eskuratzeko. Bai, orain Belgorriko kidea gonbidatu ditugu, justo elektrotzaraga daukagu batzean, eta ez dakigu oso ondo elkar entzungo diogun. Baina, bueno, ze moduz atzo gazteguna? Pues, atzo, nire ustez oso ondo, egun osoan, no? Goizetik boteoa egon zen bete-beteta, no? Valorazio oso positibo. Eta egunean zehar, bueno, egon zen plaza guztia, eta hemen elez ondo pasalekua guztiz beteta. 150 gazte Baskarian, orduan, ondo. Bueno, berri triste batekin. Bueno, atzo irakurri genuen sare sozialetan, eta gaurkoa bada nolabait Belgorriren azkenengo kontzertua. Bueno, amaitu da proiektua, ose puntutan geratzen da proiektua gaurko egunaren ostean. Bai, hori momentuz amaiera emango diogu proiektu honi, eta behitzelako amaiera, gainera izatea hemen. Ara Euskarazen ere guztiak ezagutu gara Arrezketa ikastolan, beraz, agur politare bada. Bueno, 5 urte ez, egon zarete ez, eszenatokietan, eta, bueno, musika sortzen eskualdean. Ze moduz baloratzen duzu ibilbidea, edo? Batez ere oso ondo pasatu dugu, azkenean esan du Madarenek, lagunak gara eta musika egiten oso gustora. Ikasi dugu asko, abestu dugu asko eta ondo pasatu dugu. Amurriokoak zarete zuek, Amurrion sortutako taldea, Amurrio arrez osatutako taldea, esperientzia duzue Amurrioko publikoaren aurrean, zer espero duzue gaurko kontzertutik? Espero animo asko ematea jendeak, eta sobre todo ondo pasatzea. Beroakin agusto egotea. Publiko fidela duzue zuek, gaur ere erantzungo du, ez? Hala, publikoa gongo da hor prest. Zara. Modu berezian edo prestatu duzue agur esateko kontzertua, edo nola prestatu duzuen? Bai, bueno, a ver. Egingo dugu beti bezala, nire ustez, eta pizkatxo bat ere, egotea lagunekin, bai familiekin, eta egitea agur bero bat, posik egotea gure artean, eta hortik aurrera, ikusiko dugu. Bueno, zuek ikastolako ikasleak izandakoak zarete, gehienak okerrez banago, nola oroitzen dituzue txikitako Araba Euskaraz jaiak? Bai, ni agertu nintzen portada, Markelekin, txikitan. Ze edizioko portadan? Nik nituen 3 lagurt, 2000 eta... Bostekoan igual? Bai, txori hori agertzen dena... 2005koan. Gaizki artista, osak ez dut esango izenik. Baina, ondo, azkenean izan da, txikitatik beti... Txikia zarean beti joaten zela familiarekin. Azkenean ikuste dituz ere bai Arabako beste herri batzuk igual bestela ezareran pasako inoiz. Eta gero ja, gazteetan ere bai, elkarte zara kuadriarekin, joaten zara da jai egun oso polit bat. Eta azkenean ikastolakoak izan da gaur jotzea azkenean bada zerbait nahiko garrantzitsua guretzat. Bai, gaur ez, beste modu batean ospatuko duzu ez, lehenengo holtzan, gero jarraituko duzue, edo gaur deskantzatzea tokatzen da atzoko egunaren ostean. Gaur deskantzatzera kontzertu eta gero, edo jarraituko duzue ospatzen? Pare bat hartuko ditugu kontzertu ostean, no? Egon bargara herria, pixka bat. Musikariak zarete zuek, orduan musikari izundutako galdera bat. Aurtengo kanta gogoko duzue? Ondo dago. Bai. Ondo sin más, ez? Ondo, ez dut gaiz. Bale, iritzi ezberdinak emetik. Bai, ondo dago. Zeta zurea? Niri asko gustatzen zait, gauza ezberdinak probatu dituzte ere, ez dakit, gustoko dut. Bueno, kantuetaz ari garela, pentsatu zuentzako amaitzeko jolas txiki bat prestatzea, bai? Egingo dugu Aiaraldean izandako Araba Euskaraz edizioetako kanten tier list bat, bai? Bueno, tier lista zer den dakien ez dago hemen, da ranking moduko bat, ez? Eta
osatu beharko duzue, hori, aiaraldean egondako abestien rankina kategoria hauetan. Erezerkia bada, goian, top, bigarren maila batean gustagarria, bai, ondo, hirugarrenean besterik gabe, eta gero ja azkenengo postuetan, ez dut abestia gogoratzen, edo abestia dauka sikiera edizio honek. Vale, hor daukagu pantailan, hasiko gara... Bai, hor joango gara ikusten, abesti bakoitza non kokatzen duzuen, bai? Vale. Eta hori, hasiko gara, lehenengoa da, 1983an, Laudion, ospatu zen ediziokoa, zabaldu euskara edo araba euskalduna duena izenburu, ez? Non kokatuko gu? Abestirik badaukaz. Abestia dauka? Besterik gabe. 86an Amurrion, ospatu zen araba euskaraz, lehenengo aldiz Amurrion, duela 40 urte, araban bultza euskararen martxa, lemapean, orduko abestiaren zantzurik bai. Santurik. Amurrion izan zen, Jarri gorago. Amurrion izate utxagatik, ez da? Gustagarri. Gustagarri, bai. Gustagarri, bai. Bueno, bagoaz hurrengoarekin. Hau Laudion ere ospatu zen, 83an, eta etorkizuna euskaraz du izenburu. Gogoratuko ez duzue gogoratuko. Besterik gabe. Bat gutxiago. Bai, besterik gabe. Laudiokoa denez, besterik gabe. Hori da. Vale. Bueno, kriterioa argi duzue. Bai, 86an Amurrion ospatu zen. 86koan oraindik ez. Hurrengoan ez dakit banik, ez da. Baina 86an Amurrion ospatu zen, euskara guztiona da, lemapean. Ez duzu ezagutzen kanta. Egia zazta, ez dakit. Kriterio, Amurreko izateak. Ja, bueno, baina ez dakit, igual... Hori da, Amurriokoa denez, gustagarri. Vale. Bueno, barduan orain tokatzen da bat gutxiago, Menezko aldean tartekatzen goaz, 2000 urtean Laudion izan zen, da Beldarraren edizio mitikoa horrela, eta kanta, eta leloa izan zen, txikia zainduz handitu. Hori... Lauderi bat emateagatik. Hau Laudion ezaguna da, Bai, orduan... Amurrion igual ez. Bai. Hor. Zino, horrengoa ez dut ikusten. 2005, zue portada izan zinen urtekoa, jarri behar dugu, ekiozu bideari lemapean, Kentzazpiren abestia da hau, ez dakit ezagutzen duzuen. Bai, jarri hor bigarrenean ere bai, Xabi, bai. Gainera Amurreko izan da, ondo. Portada polit. Gainera portada oso polita. Bai. Bueno, ja hemen zuetako guztiak zen duten bizirik eta, bueno, gaztetxoak bai, baina Laudioko 2011ko edizioan bagare izan zen ez, kantua. Nik Bai. hau jarriko nuke, nik jarriko nuke Goian. Ezerkian bakarrik Goian. Baina jarri daitezke bi. Ez. Vale, pues no. Gustagarri orduan. Gustagarri. Baina aitortzen duzue gustagarria baino pizkat gehiago ere. Vale, hau, imaginatze dut hau izango dela zuen ere sarkia, hau herrian badago ADN-an sartuta besti hau, 2013an Amurrion, Milan Kilikili izan zen kantua. No, top. Hau da, araba euskaraz guztien abestirik onena. Ere sarkia, ez? Bai. Argi. Oso ondo. Zein da, urrengoa? Urrengoa, bai, orain egon gara itsaso uhartearekin komentatzen, 2020an, pandemia betean, Darabagu ospatu zen, horrek ere abestia izan bazuen, eta hori non kokatuko duzue. Hau ere gustagarri, lehen ebile gara babesten, Badaraguni, Ankili-kili, hau gustagarri, ez? Kantatuko diguzu pizkat? Ez. Bueno, eta bagoaz iristen bukaerara, gustagarri bai. Bagoaz iristen bukaerara, 2021an Laudion ospatu zen, pandemia betean be bai,
Zabalbideak Lemapean. Laudiokoa niri ere zait, nik ez dut oroitzen. Zintzoa izan da. Hau, erdian, ez? Erdian. Besterik gabe. Bueno, Besterik gabe. Besterik gabe. amaitzeko, aurtengo ediziokoa daukagu, taupadak berpiztu. Bueno, laguna gata txikilorak sortuta, baina, bueno, beste, ez, hainbat artistaren parte hartzearekin, hau non kokatuko duzu. Bai. Behar bada, erreserki horretan bakarrik egon daiteke abesti bat. Orduan gustagarria, baino pizkat gehiago izan arren utzi behar dugu hor. Bai, Atal berri bat. bidean, Atal berri bat. Aurtengoa. Aurtengoa. Falta da, atal hori falta da, ez? Bueno, mila esker, honekin amaitu da demango dugu elkarrizketa. Mila esker, gurekin konpartitzagatik, egun berezi hau, bai amurrentzako eta bai zuentzako hain egun berezia, gozatu egunaz, gozatu kontzertuaz, gu egongo gara horbean, zuek animatzen ere bai, orduan, bueno, mila esker eta disfrutatu. Eskerrik asko lekuare emateko. Bueno, mila esker. Ado egiten diezu guztiei, jo? Ez, zuei bakarrik. Bueno, hau. Bai. Bueno, honekin amaitutzat emango dugu gaur hemen Amurrioko parketik egindako zuzeneko emisio berezi hau. Baina hori baino lehen, bueno, gogoraraztea, ez? Hemendik aurrera, egunak zer duen emateko eta egitaragoa pixka bat. Bai, gu oraintxe bertan parkean gaude kokatuta, Amurrioko parkean, bihotza gunea deitzen den espazioan, eta gogoraraztea hemen, ordubiak arte egongo direla tailerrak, jolasak eta hainbat ekintza desberdin, eta, bueno, gero ordubietan gure protagonista hauen kontzertua unea izango dela, haien despedida kontzertua eskainiko dute hemen parkean bertan kokatuta dagoen eszenatokian. Eta gero horren ostetik, EH Sukarrak eta Kerbeltze Romeriak eskainiko dute kontzertua. Orduan, bueno, musika gogoko duzuen ontzat eta tokiko sortzaileak ikusi nahi dituzuen ontzat, gunea proposa hau. Bai, Reforren ere beste bi gune daude, bertan txinparta gunean ganibet taldea egongo da ordubitan, eta horren atzetik, Nafarroa 1512 joko du, 3:00 eta gero bat sound systemek 5:00. Reforren bebai, espazio, bueno, kirol gunea osatzen duen espazio zabal horretan bigarren gune bat ere atondu dute, taupada gunea deitzen dana. Orain ordu bat erdiak arte loa eta laia zuzenean egongo dira bertan, eta 3:00 jogurina borobak hartuko die lekukoa. Eta gero ere, dantza plaza izango duzue, arratsaldeko azken ordura arte, Patxi Perezek girotua. Bai, eta guraldetik, hau izan da dena, eskerrik asko horregon zareten hoi, gurekin ere ona hitz egitera etorri zareten hoi, eta, bueno, eskerrik asko ere, gaurko festa ez, posible egiten duten hoiei guztiei. Ikastolako, bueno, hezkuntza komunitatea osatzen duten guztiei, eta baita bereziki, ez, egun hau aurrera ateratzeko, lanean dauden voluntario guztiei, bueno, auzolanaren fruitua ere bada gaurko egunaren emaitza. Bai, guraldetik hori dena, eta jarraitu euskaraz, eta hemen arabaz gozatzen. Hori da, taupadak berpiztu.